Txasartzean bizi geranok, ondo asko dakigu. Haizeak, olatua ekarri ohi du, eta hori zen ari da gertatzen gurean. Haize goxo bate bildu gaitu lutsaroan, erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarriak. Eta olatu eder badakarkigu orain, eskubide hori gauzatzen hastea. Guk izango dugu hitza. Hemen bizi garen guztiak, era guztiotakoak, bertan jaioa garenak eta kanpotik etorritakoak. Abertzaleok, naiz ez abertzaleok. Ezkerrekoak zein eskuinekoak. Ideologia jatorri, sentimendu eta proiektu ezberdinetako lagunok. Beraz, guk nahi dugulako eta horretarako eskubidea badugulako, erabakiak gauzatzeko adostasunak eraikitzen ari gara. Eta bai, datorren ora udaberrian gu ere galdeketa egitera goaz.